Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ondo etorri Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 28. atalera. Eta danak batuta 59. atala, ia eunen erdia indogu. Eta bueno, badakizuen bezala, naiz irratean, aste arte eta larun bat gauetan, gauerdian entzuteko aukera daukazue. Eta gainera ostegunero, zuzenean Gamerauntziko Twitch kanalian izaten ga, eta gero 8 txapa irratean. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko benetan gomendatzen dugu Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatzailean eta horrekin ja barruan egongo za. Hor komentatzen ditugu, bakoitza nahi da bena eta edozein joku jolasteko konbokatoriak egiten ditugu, así que animatu, sartu eta kuskusiatu pizkat. Hau esan da, nerekin dare Landeruntzeta eta Aritz Odriozola, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta bueno, gaurko galdera bezala, zein da, eta beraz martzen duten, nik nire baitan, zein da, oin momentuan gehien espero dozuen jokua, eta, bueno, urten eta lehen bailen jolasteko gogua daukazen joku hori, ez? Ze bestela egongo die pila bat, espero dozuena, baina ja daukazuena pilpilan. Momentuen, zelda, ez? Zantzari pari, bai, ja horregatik perotute gauzlako, bai. Ni Diablo laua. Beitu, Landerrekin asmatu dut. Bai, baina horrekin berotuta, sare, ez? Bai. Gero baita ere Diabloekin batera Stalker bia, baina ura atzeratu intzan, beraz, orain demora bat falta da, baina Diablo laua. Bai, ni buruan pixka zelda ikustia nahi dut. Ez da jolastuko duten, ze azkenian Breath of the Wild ez dut bukatu, bere garaian ez nitzalako kai, eta oin igual izango nitzan, baina berriro probatu behar dut. Manduan kontua, gorakizu, beti izan naiz teklau xagu jokalaria. Eta, bueno, nik uste dut honekin hasteko pres garela, nahi Damian Medina betia naiz, eta kareta eta aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Gaurko lehenengo albisteakin ego deu. Albiste hau, el dia de la marmota maten duze. 3 saiotik behin hitzeiten nahi gata, baina bueno... Hori da, esan behar da pixkat, igual astuna gertatzen jaula, guri be bai, lehtu behar da. Bai, baina esan dezakegu bideojokotan barruan daon mugimendu historikoki handiena dala hortaz, beti maten duz ere zana. Eta bueno, hitz jakingo zuten bezala askok, da Xboxek, Xbox baino gehiago Microsoftek, Activision Blizzarden erosketaren inguruan itzengo deula. 2008ko urtarrilean abiatu zuen erosketa hau, baina, alako tramitea batzuk pasatu behar zitun, hainbat gobernuk eta erakundek baimena eman berri izaten dute olako absortzio bat egiten duenean enpresatek bestea. Eta, erabaki gobernu horietako baten lehenengo etorri da, aste honetan jakin dugunez. Erremusuma batuko Competition and Markets Authorityk ezezkoa eman dio, eta golpe handi bat, ze ez dakit pentsatzeta erresuma batuko erakunde honek, erresuma batuai behari daokionez debekatuko diola, gero internazionalki ez dakit nola funtzionatuko, baino kolpe gogorra da, ze naiz eta gero apelatuko duten, bastante ilun jartza zaio Microsoftei. Eta, arrazoia zeatik da, erakunde honek esaten dunez, odei bidezko jokoaren eraberritzea eta aukeren aniztasuna babesteko asmoz egin dute, eraukia hartu dute. Eta, streamen zerbitzua bitartez joka daitezkeen tituluen eta goera zein baldintzak estandarizatuko ditu. Azken finean, Microsoften lainoak Europar Batasuneko lainoa erabiltzen duten 160 tarte guztian hartzen du. Beraz, ja kasi monopolioa dauka.
Baina, hemen, aritz parkatu, baina, lehen egon irakurtzen, eta antzadanez, Xboxek esan deu, erresuma batuen 5.000 erabiltzaile bakarri deko zela lainoan. Ez que horrek esan. Zebez? Ja, ez que orduan, laino iainok ez du erabiltzen. Karo. Ez que, a ber, hori degia da, 5.000 erabiltzaile balima da, ia monopolioa, horrein monopolioa ditu iteke. Ba, bueno, igual bai, baino ez dakit, jo. Eta enabuela, ez? Zerati da, oso garesti dago, ero? Nik uste oraindik ez du ondo funtzionatzen. Hori da. Ni probatu etenez, oraindik bitrate ez dauka. Gero, GeForce nauk ondo funtzionatzen zeban, bere garaian, nahiko txukuna zan. Bai. Ez da, kompetitiborak igual ez, baina, jo, Baina... Nik uste hori, ez da azkenien, bideojoko saliek ondino gura oda bez, betiko modun jarraitu. Eta igual kontsolari, kontsolatan ez da bilen pertsona batek, mugikorrien aprobetxalko bana odeizen kontu edo, ondino ez sartu mundu honetan, besteri barik, igual denpori egaz bai hasiko da zabaltzen, baina ondino hor dago, ez? Hor nik uste torra etxik izango dela. Gaina, kurioso da, baina GeForce, Nvidia lehenik honen aurka atera zen, ze Nvidiak esaten zuen, Microsoftek esklusibo horiek emango zitula lainora, eta claro, orduan berak ezingo zitula erabili. Baina, bueno, nonbait Microsoft akordio batera iritsi da Nvidiarekin, eta orain Nvidiak izango ditu esklusibo horiek baita ere. Eta orain Nvidiak, iritzi zaldatu du, gauetik egunera, eta orain ondo irutzen zaio erosketa hau. Ba, bueno, azken finean dana dirua da, eta interesak dira. Bai, baina egia da, Nvidia be, kristonak jasan behar izan dituela, Bai. Streamingeko kontuaken. Bai, Nvidiaren intziotena etzan nire ustez bentsat egokia izan, hau da zenbait garatzaiek debekatu bere jokoa ez eskaintzea, Nvidiak etzun eskaintzen, baizik eta bere jokoa ejekutatzea. Zeukanak ja bere jokoa erabilializatea bere zerbitzutan. Hori, Nvidia nazen azkenien jokalbizitzako zerbitzurik onena asko gaitzik, ez? Ezen duen aparteko zer ordaindu bier berez jolasteko, bai egote ziren muga batzuk, ez? Olako itxarote zerrenda bateko zu espazun ordaintzen, partida jolastu gure duzun bakotxien, baina katalogo noeko zabal bateko zu, ni bilinaz Cyberpunken GeForce bidez, eta oso ondo. Baina hori zaten dut, kuotatxo bat hartu zinuan, eukitzeko prioritate hori, ez, hilaran, eta jo, egia esan zerbitzua itzela esan. Bai, gaina kotak ematen zizun prioritate hori, prioritate kola saltatu ite zenun, zuk beti eukiko zenun, ibiltzea. Gero bainera, txartel grafiko hobeagoa jartzen zizuten, RTX izan hartzen zuen. Hori da. Bai. Eta birreitatare pixkatiko egiten zala ustez. Eta ja, ordaintzen zen horrekin, bastante ondo funtzionatzen zuen, nahi ondo funtzionatu iten bakarra izan da. Etzan garestia da ondo zebilen. Eta gainera, hori, motesoetzen esan, ordenagailu bat egin nahi dozuna, ez? Ta kasu honetan, jolastu. Baina, karo, hau ezin dozu ejekutau, jode, egiten dozuna mugatu artifizialki, ez? Eta, bueno, hor beti iritzia, ez? Zein da, eta gero, erak be, ez dakit horregaiti da, baina gola tratatzen baldin baditzu beste guztiak, era bestia hasiko gauzak onartzen eseren truke, ez dakit. Esartzen za joku baten, bastante eskasa. Ba, bueno, Microsoftek eta Activisionek esan dute apelazioa sartuko dutela, normala bezala. Eta momentuz esan dutenez, Activision Blizzarden jokoan esklusitatea mantentzen jarraituko dula Xboxek. Eta, bueno, erresumatuko atera da, eta nik ustet, beste bi komisio daude oraindik erabakitzen nahi dianak, nire ustez bi garrantzitsuenak izango diala, estatuetuetakoa eta Europarrek batasunekoa. Eta, ikusi beharko da hor zeateatzen da. Japoniakoa ez dut garrantzitsua ateatzen, ez Japonia merkatua bideojoko ona txikia dalako, baizik eta Xboxek ez daukalako exitu handiri Japonia. Horreatik ez zaio hainbeste inportako. Baina, bi garrantzitsua goendik ez dia ez dute beraien hiltzean ba. Eta ikusi beharko da ze ateratzen den. Desde luego, bat, Ingalatara erresumatua merkatu oso garrantzitsua da, eta ikusi beharkoa. Nik ustet, baina ez etzezkoa eman diotenean, zen gutela, ez dutela aterako. Ordan ikusi. Nik zut argi ikusten bat, hori ez da, ikusi txeslako argudia eki zen, ze
Danak egon dire begire, ez? Esklusibotasunen monopolizoari, ez? Call of Duty bat ez be, zenbat diru moduko da horrek. Gero atzien beste atxego zenien, ez? Candy Crush dalakoa dauz bai hor barruen sartun, orduan. Horre be garantzi zedekie. Eta aipatu dutena, ez? 5.000 erabiltzaileen inguruen, horren inguruen bat izen honek eztabaidak eta eseskoa motiena. Jo, ez dakit. Horretan enkisteko bat izen edo aurrera atako da bien. Ez dut ondo argi ikusten. Nik uste hori jada jakingo dutela, ez? Esanaet, ja kontutan hartuko zutela 5.000 pertsona ekarri daudela. Hori untxezen daula Microsoftek adibidez, suposatzete horrek datu horrek euko da bezala, baina, euskalo. Ez que ez dela eskuzat irute zait ez daukana pixurik egia da. Bueno, bai. Urrengo kapitulua ikusiko dugu, ez? Bai. Hau mateu luzerako dijula. Noiz esan dugu, 2008ko otzai urtarrian azizela, da gira. 2008 ia erdian goaz, eta oraindik... Ondino beste urte bete eta gehiago irango da honetanak, horren beste erakunde egon da baiezko amabierra banaketari dana, apelazioak atxera aurrera bueltak abilko dire, beste PlayStation, Sony, Nintendo behorratxien dauz, ez euren geuzak eitzen, euren iritzizek emoten, egin da esan biztatan, beste hainbat enpresa handi egon dire, bai, Xbox-egaz batera honen inguruen eztabaidatzen. Orduen honek luzerako doaz eta daia zelan amaitzetan kontu. Ni berdintzait, Microsoftek erosten duen, Sony erosten duen, edo Nintendo erosten duen. Baina nahi betena da, Activision Blizzard gaur egun daun direktiba kalera jutea. Fuera, bai. Hori nahet, garbitzea. Gero berdintzait, Microsoftek o Sony. Egia da, ez durra ez dut ezango, Microsoftek erostea nahi interesatzen zaitela puntu batetik, Game Passan erabiltzaile izatetik. Baina bestela, nahi Activision Blizzard ja behingoz garbitzea. Ze hor daun, zuzendaritzan daun zabor hori, kalera jun behar du. Bai, ados, diazlan amaitzetan kontu hau. Eta espero denporatxo bat dien, komenti biherrezen da zer honen inguruen, ez da? Ja, libretan garen, eta lasai jarratzen da bena horrelantza. Aurrera ingo dugu albistek izen, ez? Badakizue, hemen gemerautzian asko guztien dazkozela, ez? Eskuko ortenagailuek, eskuko peziek, hainbat bider ezin dugu berba Steam Deckan inguruen. Baina egize da, hau ez dela, alako lehenengo gailu motie, eta ez da izango azkena bez, ez? Urrengoa Asusen eskuti dator, zehazki Asusen Republic of Gamers, ez? Gamingeko marka horren eskutik. ROG Ally deitzuko da. Eta, bueno, ja ezagutzen gendunez, apirilak batien erakutsi bien lehen aldiz, horre, nazioarteko, estatu batuar, inosentien egunien erakutsi bien lehenengo biderrez, esaten ez tala, ez, txantxa bat. Baina, ja dagoeneko, hainbat streamerrek eta prentsa aldetik eta ikusi duguz lehenengo iritzizek, baina maiatzak 11an, orkezpen berezi batengo dabela, esan dabe Asusekoek, zehaztapen eta zehetasun guztizek ezagutzeko, ez? Segun, egize da, ezagutzeko datu batzuk falta izela bakarrik, ze lehenengo iritzi horretan, lehenengo eduki sortzaileen bidiz horretan, ja, bera gailue ikusi alizen gendun, da hori, imaginan duzuna, ez? Steam Deckan moduko, Switchen moduko, ez? Kontsola bat izango gazan moduen, baina ordenagailu beda berez. Eta, bueno, berezitasun edeko, nahiko traste, interesgarrez dela moten dugu, ez? 6 beteko pantaila edeko, Steam Deckan moduen, baina kasu honetan 1080pko bereizmin daukiko dugu, formatu zabala izango da, formatu zabala ez Steam Deckan 800p moduko bereizmina moduen, eta 120 hertzioko berezetazio eukiko dugu, ez? Orduen jau dana jakinje argi dau askoz potentia bezango dela, indartxo bezango da Asusen gailu, ez? Segun, egiz izan, nik ez dut ikusten biherrezena, ez? 1080ra ibiltzeko olako pantaila txiki baten. Baina, bueno, apurruz imagitot muskularra ikusteko dela, ez? Hauitzeko gai da eta jenti erakartzeko bai. Bueno, pentsatzet igual aukera izango zula, ez? Erresoluzioa jetxi eta FPS gehiago lortzea, jolaz batzuk. Orduan. Suposatxo bai, ez bai. Steam Deckan ezin da inalakorik, baina, klaro, eske, zan nahi dut, ja berez, basabizen joku potentitara jolazten alako gailu baten, baterizek egazen gotxu, eta 1080 basabizen, 120 hertzitara, ja. Bueno, oza, ez dakitze, oinoko baterizina justo ez da bai patu USB uste dut, oinoko ez dakigu ezer nolako iraupenako daben, baina, ostras, injartxu izango da, eta ikusko da, ez lan eragitzen dutxon bai errendimenturi eta bai baterizeri.
Gero, bueno, SSD disko gogor aldetik 512 gigabaiteko diskoa iragarri dabe. Eta, bueno, sarrerak ohikoak izango dire, micro SD txartelaren aukiko deu, USB-C kablina be bai, baina kasu honetan USB-C aldetik sarrera berezi bat eukiko deu, ez? Asus ISA G sarrera moti eukiko deu, eta zer gudeu esan honek, olako ikusten da, ez, bidizo batzutan, zelan sarrera nahiko handitxu da, deko USB-C moduko bat, baina ondoan beste sarreratxu bet. Eta hau da batez be, kanpoko GPU edo txartel grafikoak konektetako, solan injergeiz hau lortzeko bagai honegaz. Erabilgarrize, bai, modu baten edo beste izango da, baina nik uste tolako gailu batek ez da bela bier alakorik, ez? Baina. Eta gero dago USB-C bakarra. Uste bai, ez bai. Karo, kanpoko GPU bat sartu, bueno, eta ez eukitzi aukera bitartean bateria erabiltzeko eta... Ez dakit. Claro, eske dok batek be igual gero zela pasatuko dutzu hori da, nabarretu, ez dakit, Igual ateratzen dabe euren, ez? GPU horretarako presteta, Roja Lionentzako prestetak baterizegaz eta danaz. Ez que garra ungo txartel grafikoa kontsumitzen duten potentzia ba, izute zer. Baina esaten da, bateria izan lehike, bale, txartel grafikorako, baina bera, katxarrua elikatzen daben bateria bat. Ez dakit, nire ustez, oin gaur egun ja esperientziakin, ez? Steam Deckan gabeziak eta ikusita, nik bai sartuko notzen bi USB-C. Olako katxarro bate. Nik uste dute ikasketa bat hori izan lehikela. Eta gero olako gauza proposatzen bazu bat, txapo, baina beste USB bat sartu, bestela... Txartel grafikoa aparte jartzea, vale, plus hori ondo dago. Baina esan detena ez, gaur egun kontsumitzen duten potentziakin txartel grafikoek, ezke olako baten bateria, 5 minututan funditu lezke, orduan. Bueno, igual landerrek esan da bena, hori da fijo bezala ipintzen dozunean, igual dokin bezala... korrontera dekozu, da... Baina alatabe hori, pentsatu pixkat, nola erabili behar dan gailua. A ber, nire ustez, falta da garrantzitsuena, ez? Eta azkenean Steam Deckak daukan kompetitibidade handiena da hor, presioan. Nire ustez, presioa jakin barik olako elementua saltzea, bueno, ondo. Nire egia da, azkenean Valveren Steam, bera, ez? Steamek sortzea, Valvek sortzea aparatua, eta berak emotea soporte guztia, eta azkenean jokuen katalogo hori erabili izatea horre dauka baita indar asko. Steam OS erabiltziak. Eta, bueno, azkenean bakigu Windowsen badabizela joku guzti horrek, ez? Baina, bueno, ja hori ja autopersonal bada, nire alde batetik Steam OS erabiltziak. Eta gero presioaz jakitzeak, pixkat atzera egiten doz, bestela, bueno, ondo, ikusten dute ja aurrekari bat sortu dela, Steam Deckak arrakasta itzela eukida bela, ja honek konfirmatzen dau, eta gero irten dien beste berseño txinuak, ja aurretik bat zerela batzuk, ez? Gertatzen dena da, justo hor faiatzen zerela bat, ez be, presioan, mentzat, ez? Kalidad-prezio emote zebena askoz bajua osalako. Eta ez dakiguna da, Asusen katxarro honek zela funtzionatuko da. Horren ari Damian, gaur filtreda, ez dakitzek ize badan edo ez, baina, bi bertsio gongo dire, Roja Lionenak, hori jakin dugu. Ryzen Z bat prozesagailu barri zen bi bertsio desberdinagaz, ez? Horri amon dabe estatu batzuk, baina ikusko dugu gero, benetako rendimendu zelako izango da. Alan dabe, gaur filtredana da, bertsio garestizenak, $700 prezizotko da, bela. Desde luego, nik espero nabana, baina nahiko merkia hau. Gutxeo, bai. Bestetzait irutzen, Gero, ona, bueno, €600 itzuliko dabe. Eta, gero, egia Z baten potentzia da ikusten, ez da inbeste urruntzen Steam Decketin, nire ustez, A ber, egia da 180 joango dela, eta suposatzen 120 erziotara, baina gero FPS-ak ez dira japentzau. Motelarena japentzau hain potentia zen. Hori da, Z bat honek dire jakitzeko Steam Deckak daroan prozesagailuen bertsio barriz, urrengo modeloa izango zena. Bai. Nik, aipatu nahiko nuke, jende batei erakarri zaiokeela hau erosteko, eta da Windows 11 eukitzea. Bueno, Windows eukitzea. Ze zenbaitentzat, izala ezke ordena joa, zuzenean. Ze honek pantailara, Damian, zuk esantzen zenun, zure kasuan Linuxekin, baina Ubuntu dauka,
Estimos bere distro deko. Bueno, Dekak, bai. Bai, Ba- arken oinarritutako, Ba, horrekin ibil zaitezkela. Hemen, ez da, Windows dago, Bai. baina ero sistema operatiboan ibili alko zea eskritorio batera eta aplikazio. Hombre, Bai. suposatzen dute jakeodaren eta kompetitzen dabizten zuzenian estindekaren kontra, saiatuko diela hori egiten. Claro, eske horrekin ja, jende bate izaltzea zu ordenailu oso bat, 700 eurotan garestiena. Hombre, kontutan euki, Zurmurra da ona. baina hortarako Steam Deckak be Windowsa instalatzea oso errez dauka, driver guztiak bare, esaten dut. Vale, igual ez datorrela estokia nola, Igual instalatin behar duzula, baina bai, aukera badago. Hori bai, ez ibigara komentan, Linuxen Protonegaz igual joku danak ez da bizela eta Windowsen bai, baina bai izen bier da, Roja Lionek ez tekola trackpadik. Orduen, klaro, ja, joku batzuk berez, bakarriz aguegaz detoazenak, ezingo zen duzen erabili modu portablien edo tamadalakoan, ez? Steam Deckak bai badeko aukera horien bat jokuaz, eta, bueno, ez dela dana, katalogo osoa zen egongo erabilgarri hori da zen nahi joten azkenien. Eta atzeko botoia beste euskal lau botoi, uste dut, ez? Ez, bidekoz. Bai, ez, bideoa ikusten nahi geha, ontxe. Bidekoz, Steam Deckak laudekoz atzien, Atzian azpian, esaten dut. Baina, gatilloak eta zaten? Ez, beste atzian azpian dare beste lau botoi. A ber, esaten dutena da, hobeto hileike, bai, azkenean beti lehengoa ez da izaten honena, lehengoa izaten da lehengoa. Ez? Eta lehengoa izan barik be, Steam Decka igual izan da, merkatua apurtu da bena, ez? Bueno, a ver, ondo dago, osea, sartzea Asus beste proposamen batekin. Claro. Batuz presizio honien urtetan badan, eta hor kompetitibia da sortzen badan, enpresen artien, itxel, osea, niposik. Nahan espero horren berke urtetik, ja egize dan, 1.000 eurotik gora bota den otxasen derrez, egiz izan. Bai. Ez, hori da. Eta hori, komente dugun ez, maiatzak 11 izango da aurkezpena, eta bertan ezagutuko duguz, benetako presizoa eta argitalpen dati bai. Hori da. Steam Decka noizkoa da, ze urtetakoa, irteera? 21, ez? Otabi. Bueno, 21 anunziatu zen, eta reservatu zen, eta 22 anatu zen. Eta 22ko otxaila maieran. Hori da, matxuan hartu zen gazuk. Bale, baina orduan horrek, más o menos, teknologia aldetik 2 urteko diferentzia dago, batetik bestera. Bai. Vale. Ez que zena, 2 urte diferentzia handia da, gaur egun. Hortaz, bai, posible da 1080, 120 Hz izatea, bai, bueno, baina 2 urte gehiago behanduago etorri da, eta ikusi beharko dugu. Eta Steam, segurua idala lehenengoan exitua ikusita, bigarrena ja... Nik alanda espero dute, tranquilartzi, eta... Oso, hain honetan zentretia hobetzen, Steam oso hobetzen, zeganera, egongo baziren Steam Deckan 2-4 bertxino, ja hor garatza jintzako li bat izango zan, eurek balfetik bueltak abilko ziren, segun eraketaka, zona prestetan eta bar. Nik uste dut ondo dagoela honetara mugatzi, Eta erabiltzaientzat ez dela egokia, osea, zuk erostezu 600 euroko... Bueno, ez da gitzen bat, enez goratzen Steam Decka. Guk 400 da piko baina. 400 da pikoko gauza bat, eta urtebeteo bira ateratzea, urrengoa, eta zurea ja, komedia hartan obsoletu gatzea. Pixa tonto arpegia ez zaizu orduan. Ez, eta gainera eguneraketak asko sarri egiten ditue, benetan potentiak izaten die, orduan... Bai, oin horren arile Protonen 8. bertxinoa atara dabe, oin egun gitzi batzuk. Steam Deckara ez dut atxo bertan heldu zala, edo oin nostagitz. Eta iragarri dabe, bai, ez da, Damian, zuke komente duztasune, seiderran katxie murrizteko bideen bile dabiz, hori ondo torko dala, egize da askotan pizten duzu Steam Decka, eta azten atxuz, izalatako zuzo joku danak eguneratzen, seider katxie eguneratzeko, ez? Ostras, Decka garrasitzen da, joku asko instaleta badiko zuzen batzetan gogoratzen da. Bai. Eta bukatzeko, beste eguneraketa bat, aipatu dugu bai, oin modan dau Deckin, eta saliek erauten dabeen programa hau Steam Deckatzako, horre, plugin piloa instaleleik ez, gauzat ezberdinek etxeko. Eta modan dau, Vibrant Deck deitzen dan bat, dala pantailen, koloriek eta saturazioa da areagotzeko, edo zure gustora aldatzeko, ez? Eta antxadan ez, Valvek ofizialki hori bezebera gehitxugu deu. Segiz da jente asko kejetan dela, pantailen kalidadiegaz, eta koloriek oso itxalite moduen ikusitzen zela, orduan, hori aldatzeko, ez? Uetxeko. Bai. Egizia, deki eta komunitateak egindako modasko impresionantia dela.
Kusapila dau, eta izan, sartzen bazaren mundu horretan, hori ez da modan mundu beti zetil ez da, azkenien. Baina hori, karatulak automatikamente bilatzeko, hori zuk esan dozuna koloria konfiguratzeko, dana oso errez, bai. Spotify eukitzeko sartu ez dakit edo zer, burundeko zuen edo zer, bertan egon gara, segurunik. Baina parte hori, bai zuzati da, Valvek onartu iten dulako komunitate hori gotea. Claro, oso ondo etortze jako. Azuzek ikusiko deu, permititzen du komunitate hori gotea. Ez que Steam Decken potentzial handienetarikoa komunitatea da. Claro. Olako aparato bat, komunitate oso txikiakin, beste gauza oso diferente bat da, nire ustez. Bai. Bueno, bai, Steam Deck, aurrenengo dugu, ze ez bestela bai, aurrenengo dugu da, bien. Vale. Bestela, azkenengo komentario hola, potente aldin badukazu. Ez, bueno, hori bueltak emoteko izan da, besteri panik. Bueno, azkenengo, irugarren albiste hau izango zen Street Fighter 6-aren arira, Capcomeko taldiak, Street Fighter 6-ren showcase erakustaldia eskini zeben, banzan hastian, eta bideojokoa kaleratu aurreko azken xehetasunak aditzera eman zitsuan aurkezpenean, ez? Kontutan izan, bideojokua ekainanen 2an iritsiko dala, Street Fighter 6, eta, bueno, batez be, jokalari bakarrentzako joku motatan, eta ezaugarritan ardaztu ziren taiko aurkezpenean. World Tour modalitatea ikusi dugu, bai? Indiako kokaleku bat ikusi izan, kaleetan eta gure pertsonaia hola mugitzen. Eta azkenean gure pertsonaia Street Fighter Unibertsoko borrokalari ezagunenen ikasle bat izango da, bai? Orduan, bakoitza dauka bere estiloak eta bere gauzak, eta gukin leike pixkat espezializatzen joan baten eskolatik, ez? Pentsatu ulertuta daukaten nagaitzik. Bueno, Indiaz gain, Metro City izeneko, besteko lokalizazio bat, bebai, dago, ez? Esploratzeko mundu bat. Eta, bueno, horretaz gain, Battle Hub atal bat ikusi genuen, azkenean klubak, ez? Klan modurko gauza batzuk, azkenean juntako diela jokalari diferentiak, olako klub, gremio, klan, edo, ez? Edo zein jokutan egoten dien taldeetan, eta, bueno, ikusiko dugu zela funtzionatuko da. Neko txukunek dizela moten dugu, Gusapio bat egaz da, hola, irutik ize sortzeko aukerie, gero, bari, ez da, klaneko personal artien txapelketak edo partiak atolatzeko aukerie. Neko guai. Bai, ez nik uste potente da horrela, Street Fighter. Eta gero, bueno, a ver, bideoak eta nahiko espektakularrak, baina egia esan nik botaz dutena faltan eta da probatzeko aukera, eta gero hitz egingo dugu hortaz. Baina, a ver, arcade makinak dare jokuan bertan, jokatzeko aukera ematen da benak, bai, Street Fighter sarrak, eta doan, ikusten duzu azkenean, joku honetan kiston grafikazuekin, eta dana berria, eta bueno, dakuzu aukera jolazteko Street Fighter sarretan, Captain Commando, Final Fight, eta holako arkadeetara, hori be, txukuna da, ez? Azkenean, azken urteetan ikusten gabiz, ez, Teenage Mutant Turtles, honek, tortua ninja tortokan jokuan eta olako detaila badare, ez? Baina, a ver, ez da exactamente hori, baina esaten dutena da, metajoku bat bezala egiten da, ez? Jokuak, beste jokuei buruzko informazioa eta gauzatxoak eta detaileak eta hori dana, pixka sartzea gaur egungo jokuaren munduan, barruan. Eta ez da egiten dutena kutsu politz bat. Eta ondo dagoen ez, Capcomeko ingitzi atara deuselako bildumak, ez, justo arcade jokuenak. Eta harritxeko da, gero Street Fighterren sartzi, jokurik ezagurenak, ez, justo Final Fight, Captain Commando da honedanak, euren klasiko handizei, Osak, harritxutxezta. Esan genke, Nintendori egin gontzan kritika hori, ez, jokuak taratzea tantaka eta kobratzen, eta ez dakiz, justo kontrako jugadi egin da bela, ez, eta, bueno, beti da eskertzekoa. Eta, bueno, gero Fighting Grounds, izango zela borroketako arenak gero guneak, hori be presentatu dabe, eta, bueno, badarela olako detaile batzuk, ez? Irisgarritasun aukera anitzak, ez? Olako zailtasuna dituen pertsonentzat, hori be asko laudoriatzen da, ez? Last of Usen eta nola egoten dan oso destakatzen daben gauza bat desela, ez? Eta, bueno, eskertzen da. Eta gero tutorialen txoko bat oso ona omen da, bai hasi berrientzat eta bai dakixenak praktikatzeko eta oso txukuna omen da. Eta gero, taldekako borrokak, Extreme Battle, eta, bueno, danetik omen dago. Nire da hori, bideoan ikusten dozuna, azkenean nire gata engarri geratu, baina bai guztako gaten probatzia. Eta baita aurkeztu ditue, 4 pertsonai berri DLC-tan egongo dienak. Eta, bueno, esaten abilena albiste guztian ziaz, demoa badagola, demoa
PC-erako eta Xbox-erako atzo urten zan, okeres baldin banago, Lander? Bai. Bai, apirilako 26an, ze PS5 eta PS4an lehenago estrenatu eta zeren. Orduan, bueno, daukazu aukera Xbox eta PC-an baita, probatzeko jokua, eta ematen dau benetan kasu honetan funtzionatu ingo da, bela, ekainaren birarte demorekin konformatu, probatu puskat, eta ia gustatzen jatzen, ze itxura danez aurreko Street Fighterak etxe bana euki, ez? Ematen dago honek izango da bela, benetan rekorrido oso luze bat, kistonetako joko sakona, proposamen handiakin, eta bai kasual eta kompetitiborako nire ustez aukera asko. Ez lantzari barik. Ni ibilinaz demoan apurtxu bet. Ez dut bota. Partida askorik ez dut bota, baina ibilinaz. Egizan oso bogatute dau, betatan, horretik egon dizen beta itxizitan ikusi dugu ez, personai pilo egon dizela aukeratzeko eta holan. Hemen bi baino ez dauz, Ryu eta Luke. Luke izango zala gitxi gara bera, protagonista barriz edo izango zela Street Fighter 6 honetakoa. Eta horretaz aparte, bera kampaina modu ez, World Tour hau apurutazteko aukeri dekogu, da apurut ikusteko zelan funtzioetan daben, gure personazi sortu leike, lehenengo tutorialtxu horrek probeu. Eta bueno, hori, nahiko mugatute dago. Pertsonaia sortzeko aukerak mugatuta dare? Esango deke ez, gero igual egongo dire aparte, historizen zier erosteko ropak edo horrazkerak eta alakoak, baina probeuten abetxik aukera nahiko txu dauz, eta sortu zenke gure dosune egitxe gora, bera, Ropak eta igual ez hori izteko aukera askorik, baina bai. Eta irakasle hartu zenken nahi dozuna, ero bi aukera horre bakarrik? Hor bakarrik Luke gazazte zara, da bere solan hasiko dala suposatzeot. Eta ez dut uste, ez dut askorik jolastu horre. Ero desblokeatzen edo joango gai igual. Seguru nik ezagutzen jenti eta alan, hori seguru baietz. Baina hori, bertan kanpaina moduen eraz, ibila askorik egiz hau inaz borroka solti gotuten. Irudietan ikusten ari gazea, pertsonaia zorrerana, eta bastante kompleto amaten zuen, Horlako jolas baterako, bastante... Arretu uste, gero bidizotan, World Tour honetako cinematikatxuetan, barrizta, zure personaia agertzen da, baina efeituek eta zelan mobitzen da oso lortute da, honeko txukun geratzen da, betiko alako bidizotan, zure personaia egaz txisti bat izaten da. Tamen izan leke, depende, zer sortu duzun arabera bat txisti bat izan leke. Jendea sortu betu mostro batzuk. Hombre, Elden Ringan eta modulan eta... Baina gero varietateak eta eukitzia bakoitza bere pertsonaia olako joku batean, netzak kiston puntasua da, baita oinarte ez, jendia badaki bestiak ze habilitate daukan, nola borroka horren kontra, eta hori momentuan topatuko dozu seguramente ez tozu jakingo, ze espezializazioa daukan, edo baldin badakizu baita, jakingo dozu gauza batzuk, baina beste batzuk ez, eskutuan egongo da, ezagutu arte pertsona eta jo benetan, ez dakit. Talon dabe beti arrapealko txu, ezagutu harren hori da. Kontrole arte ez da, edo meperatu arte berakunean kontrako borrokak, beti gongo da dinamikotasun hori ez da. Bai, emoten dutza beste gauza diferente bat, bentsat. Eta, kompetitiborako aukerak asko zabaltzen ditu. Bai. Badakizu, 17 giga baino gutxiago gaitik, estimen dago aukera probatzeko. Nizai ikustet, olako jolas bateako pertsonaia sartuta, modifikatzekoana, ze gero animazio guztiak eta ondo geratu behar dute, Eta hitboxak online erako. Orduan. Adibidez, pertsonaia sortzerakoan aipatzen da, azu hartun zure gorpuzkeri ez, argalauen, txikizauen, potolauen, analakoa, eta aipatzen da bertan momentuen, sortzen duzunen arabera, hitboxak desberdinek izango dire, osake adi horregaz. Claro. Eta mobilitatea mugatzen dago? Uste dut bai eragitzen da bela, azkarra edo uste dut, nago oso seguru, baina... Eta esaiten dut, indar gehiago ero? Ez que esaten dutena... Suposatzen baietz. Eran batera... Sartzen bien, eurrera inea, listo. Hori da, esaten dutena orekatuta dagoen. Suposatxo baietz. Bestela etxe duzu argalena, eta txikizena, joteko inok, eta aurrera. Ikusi, Double Mile horrek esaten dago txatean, uste da bela, sortutako pertsonaiak ezin diela kompetitiboan erabili. Hoxe esatera noan, dudaitet kompetitiboan. Baina online partida normalatan alanda be, bai alko duzu zeruan. Liberritan esango dut. Ze ikusi da, Battle Hub horretan, arkade makinak eta dauzen txokoan, alduzu zen borrokak, eta zure pertsonaia egaz ez, beste online borrokalari batzun kontra. Bai, baina Lander hori izango dira partida amistosoak ezaten. Claro, bai. Esportetara ez dute emango hau. Segun, esaten dutena da, igual baldin badare habilitate kopuru mugatu bat, ez? Eta gero zu montatzen dozu horrekin pertsonaiak,
lolian runak eta bezala, ez? Azkenean, Bai, eta interesgarra izan objektuak. ezke igual, Esatu dutena da, baldin badauka beste taldekuak aukera ikusteko zuk ze habilitate eta ez, ze teknika daukasun, igual oin jolastu beharren riuren kontra, jolasten dau habilitate jakin batzun kontra, eta hori jakin behar daue kudeatzen. Osea, zailtasuna desberdina da, baina igual kudeatu leke. En cambio, baldin badie gauza pila bat desberdinak, igual ez, igual kompetitiborako ez tozu erabili behar. Bueno, kontua da igual ez da bela utziko, ikusiko dugu. Da, baina hori da, gizu, betiko oso arau zorrotzak, kompetitiboan inguruen, mugimendu aldatzi edo mine aldatzi, ezaugarri batzuk, hori ja ez da guztetan, eta ez dut uste horrek aurre urteko da benik, ez? Baina ondo bai badau, partida besteri bari botuteko, eskerin hori ez da, bizitzi motetxo joku eri. Eta gainera, pertsone aldetik, diseinu aldetik, exploit bat baldin badao, hau da, era batera inda, oso ondo, ezke kompetitibo izan letzake pertsona berdina danak, mundu guztiak. Bai, hori da. Bestela bestela borrokalarik onena ez da, hori aldetik ez pauen zain jute, beti ikusi dugu, ez, Sangif eta kompainia, bai. Hoi, berez itxurona, esan dugun moduen ekainak 2 estreneko da, PlayStation 5, 4, Xbox Series eta PC. Kurioso erotu zaitza hori, klubak egitea eta beste kluben aurka borroka egitea da hori. Hori, neko ondo irutu zaita. Bat, komunitateak sortzeko eta... Betxeta aukera eta modaleta aldetik beteta atorrela dirudi, eta damienak komente da bena, ez justu posgarren hori falteiakon, ez pala aukile historia modu desente bat esasekeratik, orduen baikesi da bela motzen dugu, ez? Capcomen kritika piloa jaso bazen, bere gara izen. Osako ondo. Laugarren albizten saltu ingo dugu, nahi baduzuen, euskerazko joku barrize aipatzeko, ez? Tragamina, ez, danok ezagutzen dugun bideojoku bada, hau da, Puskaminas, Minesweeper, ez, betiko ordenagailuko doako joku hori, ez. Baina, mina bilatzai ezagunien, orduek eta orduek emondu guz askok, jokagarretezun simplie eta erakargarrez da proposatzen da bena azken finean. Partida azkarrak eto luziek jokatzeko aukera horregaz, ez. Egiz da, dozenaka berzio desberdin dauzela, plataforma pilo baterako, baina gaurko honetan Lucas Nune garatzaileek sortu daben anti-mine jokuen ardaztuko gara. Ze izen be Android gailuetan euskeraz jolasteko aukeri dikogu, ez? Miren Beresategi jokalarizek hartu deu euskeratzeko arduria. Berak aipatu banez, jokuen engantzeta zida, zelan ez? Dragaminara pentsartute zizara urten hortik. Eta ikusitxe kode irekiko eta doako bideojoku edalez, F-Droid webgune ezagunin aurkituko dugu. Hau itzultzera joban, eta ja ofizialki gehitzu du garatzaileek, ez? Bai, hemen KitKat, F-Droid, erabilileke F-Droid, Play Storea bezala Androiden, geizteko aplikazioak, eukiziki aplikazio bat, beste aplikazio pila bat darena baita Play Storean, baina Googleetik pasatu barik geitzi alizateko, ez? Zentrozetan hor komentario. Berez, derrigorrezko da kode irekiko eseti F-Droiden egoteko, edo... Ez dakit. Ikusten eman baietz, baina no seguro, Ez noia esatera jakin barik, baina bai darela gauza pila bat kodirekikoak, eta batez ere ez dian asartzen Googleen aterkinpean, ez? Hori da. Bazkenin anti-mine hau Dragamina klasikoan bertsio minimalizatxu da, edo zen mugiko regaldean mobidu, eta oiko modeletatik eta aukerak proposatzen deuz, ezta? Hori bai, zailtasun maila ezberdinen artien, dekozuz betikoa, ez? Hasi berria, ere zaila betikoak, baina bai bada nabarmentzekoa zailtasun mailakatu edekola, hau da, jolastu eskero geroz eta gatza hoetzen doa, eta pertsonalizatu bai gu geukeiko dugu aukerie zailtasun maila desberdinek prestetako azken finean. Hortaz aparte, lorpenak eta online partekatzeko klasifikazio taula dekoz. Orduan, egiz izan, joku txiki eta simpletxu izan arren, gauza pila dekoz, eta guztetan badatxunez, Dragaminan mundue, beti dekozu honetan jolasteko aukera hau, doakoa da, eta esan dakoa ez, kode irekikoa. Hori da, eta esaten dago Double Mailerrek txatean, Twitchen zuzenean gaudenez, ez dala beharrezkoa, ez dala derrigor kode irekikoa izan behar, F-Droiden egoteko, baina bai, abisatzen dutzula ez baldin bada, edo satiren baldin baduka ez dana, bai. Interesgarria. Bai. Bale, hau komenteta, oine azkenengo momentuen sartu duguz bi albiste txiki. Lehenengoa gameplay bidizotxu da. Espero dugun, noiz betxe jolasteko goga dekoten joku batena ez.
da From Software garatzaileen urrengo bideojokua, hau da Elden Ring, Dark Souls, Sekiro eta honen sortzaile ez. Armored Coreen 6. atala da, Fires of Rubicon. Ez da oso ezagunek izan, on ja urte pilo bat ez da bela garatzen beste bat, Dark Souls aurretik garatu bien 5. Baina, bueno, da robotan eta mekan ez, girotxi edekon, akzinezko basaga bat. Ezteko bere izetez antxik ez, Elden Ring eta honekaz, egiz hau da misiokoa doan, aventura bat ez, gure robota pertsonesetzen jungo gara, ez, gorgatrako prestetan aukera pilo bat emoten dozkue, eta alako kontratuek betetzen junbirko gara, ez. Alan dabe, From Softwareen urrezko aro honetan garatzen da bizen lehenengo Armored Core izen da, gogo asko dauz ez, ikusteko zer da bizen ditzen, eta lehenengo gameplay bidizoa kaleratu dabe gaur. Ikusi otena gaitxik, kriston itxurideko, asko guzteaz, grafikoki... Errautzak erretzen, eta... Hoxe pentsatuet, ja errautzanak indaz, Elden Ring, edo Dark Souls 3, Bakit ez daukala zer ikusirik, ezin dozula espero eser, Soulsen estilokua, eta esebez, baina joe. Igartzen da era, Ja, hori jaipietan da izatze, Eta hori ikusten dugune da, horrako robotan mekan arteko borroka askarrak, ez? Oso harin da biz, tipora guzti zen, ez? Horrako batzuk kriston tanki dire, baina lan dabe aurrera datxera da biz, gelditzu barik. Eta ez dut esango ballet hell modue, itxuri deko nik, ez? Mekanika deko zenik, baina ikusten dire bala piloan bizit piloa. Piskat bai, ez? Bozen baten ze ikusten da, irudiak, eta piskat ballet hell zerbait bauka ikutu bat, guztiz izan gabe, Ez da zea bezala, erreturnal bat edo horrelako bat, edo ni automata batek daukana bezalakoa, baina zerbait badauka pixat. Baina esaten zer, itxura bastante hona, nahi Armored Core aurrekoak ezautzen un izenez, zertaz ikusten jolaza, baina inoiz ibilita gabe neon. Ta ez dakit, igual aziratik ez deterosiko jolaza, baina noizbait merke aurkitzen maet, desde luego itxura hona hauka. Eta pentsatze baitare, Dark Soulsetik eta, Souls jolas guzti hauetatik lortu duen dirutzakin From Softwarek, jolas hau egiteko beste muskulo ekonomiko bat izango zula, aurreko Armored Coreakin konparatuz, hortaz. Ez da betizindaneko nitxosko saga bat, ez da izen horren arrakastatxue, baina gustuko dekina bai nire oso ondo dauela, ez? Bere berezitasun pila deko zela taulan, baina asko guztetan da, orduen, ni bentsat ikusitzakoaz, eta ja sartzen badatxien Miyazakien historitxu egidoitxu hortik, nire posik ez, tobi horrezterik, barru sartzeko. Ez dakit esan dugu, baina abuztuak 25 aterako da jolaza. Hori zube, bai, argitalpen dat izto ezken nuen ezagutzen, eta hori, abuztuak 25. Neiko bizko, ez? Bai. Elden Ring izan da kontutan noiz egiten dan. Emoten dau ja aurretik labidan zeukela. O igual, From Software barruan, igual bi estudio aparte dongo dia, baterako eta beste. Bai, hori. Bai, ongo dire talde txuek, ez? Nolabait asita zegoela esaten nire. Bai, hori. Bai, bera Dark Souls bi adibidez, bigarren taldiek eman, ez? From Softwarekoak, orduen bai egongo dire gehitxo hau hor. Eta suposatu Sekiro modu batera da bestera, zebestela astu lertzen Elden Ring zelan kaleratu daben horren harin Sekiro nostien. Osa que bai egongo dire talde desberdintxuek. Eta albiste egizegaz amaitzeko ez luzetxearen larrei, albiste txikitzu edekugu, baina oso, emozionati edo, apurubete ilusinez betetako bideoik esaliek. Zen Nintendo Gamescomek jakitera mondabena gaitxik, aurten Nintendo Azokara itxuliko da, ez? Gamescom azpaduzun ezagutzen da Europako bideojokun azokarik handizena, Kolonian, Alemanian eitzen da. Eta Nintendo bera, oin 4 urtetik ez da egon, pandemiz egon da bitxartin, ulertzeko dabe bai. Baina egizan nire betxet arritxu izte, ez? Ze fizikoki buelteko da, ez da aurkezpen baten edo parte hartuko da bela, Nintendo bertan egongo dantzadan ez bere standakaz, hori apatzen da bentsetez, erakusten egongo gara Gamescoman. Orduan, itxel, egize da, hori, Gamescoma bera abuztuaren 23-tik 27 bitxartien deitzen da, ja uda, nahiko horrelatu denez. Eurreko gurin abuztuako 22 Opening Night Live zuzeneko aurkezpena egongo da, bertan betiko lez Geoff Keighley, Mr. Petito, hainbat bideraz epatzen dugune, egongo da aurkezleanak eitzen.
Baina Nintendo urte amaierarako ez teko bideojokurik iragarritz, ez teko esebez. Oin deko The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, maiatzak 12 estreneko da. Pikmin 4 uztaien iritsiko da, baina osterako ez teko esebez, zero. Orduen, suposatzeko da, udan egongo da Nintendo Directen bat edo bertan Gamescomen aurkezpenien erakutsiko da jokuek. Morroak egon dira, eta, Telegrameko, Gamerontzen Telegrameko taldean komentatute, Switch berria, Switch berria, bia, edo proaren izan haute egitezkeen anuntzioa, nahi gozo arraro ingo litzaiake Nintendo bere urrengo konsola anuntziatzea Europako konferentzia bat. Bueno, ez esango dut, Switche holan izete lanada atara bien aurkezpentsu baten. Egitze da, oin aldatun da bela apurrueta, zeuren komunikazio estiloa, beste modu batera da biz. Baina aurreko Switcheko aurkezpena, holan, derrepente izan dize, ala, hautsi, amendeko zure kontsola barrize. Bertan, segundu eta gertzizan Mario Odyssey-na, zerri iragarri barik, arraro aiz ezan orduen, edo zer espero dut. Bai, eski kriston ezaritzak, Switch berria anuntziatzen Mr. Dorito. Hori? Buah. Ya está consagrauta. Kontuz horregaz, bai? Ez, ikusi harko bela, nik ez zait irutzen konsola berria oso arraro irutzen zait Europako kongresuaten, Europako merkatuaren zat dagauna behira. O internazionala, baina ulertzen da, esan edetena, Nintendo gehitea. Hortako gaina nik uste zeatingo lukela. Nintendo Direct batetik edo ite. Bai, ados no zuaz. Ez dut uste alakorik ikuske dugunik, baina komentu dugune, bentset jokuek bai, ze faltan dago. Bai, hori behar. Hori desde luego. Bueno, ja albiztek izan maitxute, ondo iruditzen badatxuen, analizisen txokora paseko gara. Hori. Analizia. Gaurko analizisan txokuan, retro bideojokotara igaroko ga, eta oingoan, RPG klasikoen arteko, klasikoenetariko bate buruz hitz egingo dugu, bai? 1988ko BioWareren Baldur's Gate bat, ero Baldur's Gate, mitikoari buruz jardungo gara. Eta, kontutan izan Baldur's Gate hitza eta izena ezagutu beharko zeinokiela, nire ustez. Azkeneko 25 urteak, dabil hemen bueltaka, kriston kaka emoten, eta, kaka on bat, kasu honetan. 1988an irtetzen da Baldur's Gate, 89an espansio bat, Tales of the Sword Coast, ero espataren kostaren historioak. Gero, beste 2012an irtetzen da Baldur's Gate baten edizio betua, Enhanced Edition, hori daukozu aukera, adibidez, konsola guztietan, PC-an, Linuxen eta mugikorretan zein iOS edo Androiden jolasteko, aukera polita da, ez da goten oso garesti eta benetan kriston jokua die, gainera eukitzen da behia espansioa barne, eta 2012an bertan, honekin batera, aprobetsatu zen Black Pitch izeneko beste aparteko abentura bat etaratzeko. Azkenean erabiltzen da joku iguala, baina kasu honetan historiakin ez da guztiz lotzen, baduka zer ikusi pizkat, baina ez da guztiz lotzen. Eta 2016an irtetzen da beste espansio bat, Baldur's Gate baterako, pentsatu zen bat urte beranduago, ez dela beste jokua, dela beste espansio bat, Siege of Dragonspear, Dragonspearreko sitioa, ero... bai, sitioa izango esan. Eta, kontutan izan hori, 2000 urtean baitza, ze azkenean BioWarekoa zeuken bentsatuta trilogia bat egitea, hiru joku Baldur's Gatekoa, baina jarraian. Orduan, 1998an Baldur's Gate lehengo atera zeben, eta 2000 urtean Baldur's Gate 2 atera zeben, ameko itzalak izenekoa. 2001an espansio batin zeben, baita Baldur's Gate 2-rako, Baalen tronua, eta 2013an, justo, Baldur's Gateen edizio hobetua atera, eta urtebetera, Baldur's Gate 2-ren edizio hobetua atera zeben, eta baita plataforma guztietan mugikorretan jolasteko aukera dago. Eta zergatik igual entzun dozu hogenain dela gutxi gehiago, ze iritsi da Baldur's Gate 3. Egia esan ez da izan BioWarek espero zeban bezala, ze ulertuko duzuen bezala BioWare asko aldatu da, eta gaur egun ez da
orduan zan BioWare hori, ez? Baldur's Gate sortu zeben BioWare, zan, 3 medikuntzako doktorek sortu zeben konpainia bat, erak rolari sutsuak ziren, egia da intzebela lehengo beste jokutxo bat, baina azkenean erak ziren maiko roleko jokalariak, eta intzabena izan zen, Advanced Dungeons and Dragons, ez? Erentzuge eta mazmorrak, ziegak eta erentzugeak ero, Dragones y mazmorras, ez? Oin, justo zinetan irten dan pelikularen... bai. Hori da, arau berdinak erabilita, kasu honetan bigarren ediziokoak, Advanced, inzeben joku hau, eta de hecho, Baldur's Gate 2 baita erabiltzen die sistema berdina, eta uste dut iruan ere sistema berdina aplikatuko dala. Egia da, bueno, sistema hau pizka zarra dala, eta badauzka gauza batzuk komplexuagoak ulertzeko, ez? Minan aldetik eta, baina baita egia da, hobetutako ediziotan asko erraztu dabela trukotxo batzukin, ez? Jakitzeko ze ekipo da nobia eta zein ez da nobia. Bueno, pizkatola errepasu egin da, ikusiko duzuen bezala, aurten irtengo da, ez dut esan, Baldur's Gate 3, konsoletarako eta PC-erako, bai, PS, PlayStation Bost, Xbox Series eta PC-erako. Eta, karo, dano gare, pizkat zain, ez? Azkenean trilogia hau betetzen da, baina ez esperosa moduan. Baina kasu honetan hitz egingo dugu Baldur's Gate lehenguari buruz, eta zergatik dan horren garrantzitsua. Bueno, nigu gogoratzen naiz, 1998an, nola etorri izan Sergio, nire ikaskide bat, eta esan zoztan, jode, daukat joku hau, Baldur's Gate, eta dala hostia, zu pertsonaiari ipintzen bajatzu ekipo bat, hau da, ipintzen bajatzu ez dakit, armadura bat, ero ipintzen bajatzu espata bat, gero jokuan ikusi jako. Eta hori zan flipantia, ez zegoen olako jokurik, hori zan existitzen. Ostra, eta ikusten dugu, alako batean, goitik ikusitako, ez, dauka ikuspegi isometriko bat, oin dare joku, milaka joku olakoak, ez, izan daike Path of Exile, Diablo bezala, edo kasu aretan, hone jate zeban asko Fallout, lehengo Falloutetatik. Karo, orduan, lehengo Fallouten ikuspegi eta pizka jolasteko sistemaren gauza batzuk hartuta, eta gero, Dungeons and Dragonsen elementu asko hartuta, sortu zen joku hau. Benetan, ikusgarria grafikoki, garai hartarako, eta, bueno, hobetutako edizioekin pizkatu bete ikusten da, bat, ez adaptatzen dalako gaur egungo pantaietara eta hori dana, baina, jode, nahiko ikusgarria da jokua, eta egia esan, hori grafikoki zala pasada bat. Gainera, zeukan kapituluak, pertsonai pila bat, eta gainera pertsonaiak oso bereziak ziren, zuk izan zeikizun elkarrizketa desberdina pertsonaiarekin, eta horren arabera, gero gauzak gertatzen ziren, munduko, urrengo kapitulotako gertaerak kondizionatzen zeinu zen, interakzio guztiak zerbait ekarriko zeban, ona ero txarra. Eta benetan hori ordura arteetan ikusten, ez? Askoz linealtasun handiagoa egon izan. Eta honekin zeban, olako apurketa bat esan daikena da. Baldur's Gate bat, brutala da, dana jolasten da xaguakin, oso ondo dago gaur egun baita, oso ondo sartu da, gaur egun jolasteko oso erosoa da, gainera, nola roleko Dungeons and Dragonseko olako partida bat emulatzen da ben, ez? Zentzu batean, badakuz aukera pausatzeko, nahi dosunian partida, erabakiak hartu, inteligentzia artifizial badauka zein konfiguratuin zenken, hau da, zuk esate jatzu, zure azkenean talde bat daukozu, joan zenke bakarrik, badare zoro batzuk jokua bakarrik pasatzen da bena, kontutan izan, hasi berri batentzat, taldiakin pasatzia oso zaila izan leikela batzutan, ez daukazetan, poliki joaten baldin bazan, noizian behin zerbait irakurri, lasai pasatzeko, eta gainera disfrutatzeko joku bada, baina egia da, jode, bakarri joatia, jatzu burutik pasatu behiten, eta jendia joaten da. Baina, kontua da hemen dauzkazula pertsonaia pilo bat, zu laguntzeko, kontutan izan, darela, 25 taldekide, aukera lehengo jokuan, bai, Baldur's Gate baten, eta, karo, bakoitza dauka bere klasea eta bere pertsonalitatea, bere historia, bere dialogoak, bere alineamentua, bere lerrokatzea, azkenean pertsona batzu die onak, beste batzu die gaiztoak, beste batzu die neutralak, eta horren arabera, eraman ditzakezu zure taldean, edo ez.
Badazpada, bien, bikoizketi deko, jake horren beste izketaldi da epatu duzu zen. Osa, pertsona izen berroa etxen dabe. Bai dare esaldi pilo bat esan ditzen ditu, eta igual beti ez dabe testu guztia esaten, baina olako esaldi konkretu batzuk, eta gero, bueno, segun ze jolasten dozuen, ez? Enhanced Editionen, badare, dialogo batzuk igual espansiotan bai gehiago berba egiten dabe, baina, bueno, normalian, garrantzitsuena da testua, ez? Daukuzu testu kuadro bat, eta horre joateza aukeratzen, aukera desberdinak hitz egiteko, gainera aukerak dauzkazu, zure estadistiken arabera eta zure ekintzen arabera baita. Ze honek erabiltzen dago reputazioa, bai? Daukuzu olako zure ohorea edo izango dan sistema bat, eta orduan egin dituzun akzioen arabera, izango za eroi bat izan zenke, edo izan zenke gaizkilo bat, bestien begitan, eta horrek ekarriko dutzu arazoak, ero emango ateak irekiko dutzu. Eta, karo, horre baita moten dutzu dialogo oso desberdinak. Eta, nire ustez, jokuanen elementu potentiena da zure taldekideak, bai? Erudan zenke 5 taldekide desberdin, eta kontutan izan 25 darela guztira, así que kombinazioa die milioiak. Segaiti milioiak, zuk aukeratzen dozun klasea 14 klase dauzkazu aukeratzeko, gehi magoa baldin basa hainbat espezialitate, ez da pape zaila, pertsonai egitea. Da exactamente Dungeonseko pertsonai bat egitea bezala, baina bera pausuz eruate zaitu, eta gainera aukeratu zenke, basikamente klik, eta nahi dozuna eta funtzionatzen dago. Vale, hor ez dago arazorik. Baina egia da daukazula aukera nahi dozuna egiteko, zentzu hortan. Eta gainera taldekideak baita oso diferentia montatzeko taldea. Ordan, nire kasuan, nik oin jolastu neban, azkenengo partida osori pasatu nebana, joko nagusia, izan zen oso klasikoa. Esan neban, aktibiot klasiko bat, eta gainera jolastuko ona izatera, zintzua izatera, eta bueno, pixkat, eramaten naben moduan jokuak. Orduan, adibidez, eta, bueno, spoiler izan lehike pixkat, bueno, 25 urte dauka, eta gainera, esaten dut, oso jolasgarria da hainbat aldiz, bai, oso erreza da, azkenean, ni berriz pasatu nekio jokoa, baina izango naiz gaiztu bat, eta joango naiz ez dakit zen magorekin, eta oinartuko ditut ez dakit... Aukera zberdinak hartzea. Claro, baina gainera ez bakarrik aukerak klaseekin, hau da, oinek gerlari bat bezala joango naiz, baizik eta talde guztia da desberdina. Eta gainera egingo dituzuen gauza die desberdinak, erabakia desberdinak, eta emaitzak desberdinak. Eta horrek kristonetako malgutasuna ematen dut jokoa. Kontutan izan, nik oineukan imoen, dala pertsonai garrantzitsuenetako bat eta printzipalnetako bat, eta sartu zen azkenengo momentuan. Dauzkan ahotsak die demoan ipinitako ahotsak. Osea, jakiteko zuek, baina, bai da zure aizpa izango zana, zure aizpa ordea, ero. Gero, beste gerlari esploratzaile bat, dala Minsk, igual famatuena izango da, Baldur's Gate munduan, de hecho, komiki badago Baldur's Gatena, eta Minsk da protagonista, Minsk da esploratzaile erraldoi bat, hola, mantxa more batekin aurpegian, eta dauka hamster bat, maskota bezala, baina berak esaten daudala, espazioko hamster erraldoi bat miniaturan. Eta bubu dauka izena. Eta kristonetako elkarrizketak eta audioa, dauka buburekin berbetan eta buburiz eta hola. Eta hau dago maite minduta maga batekin, asti batekin, eta bueno, eskatzen dutzu hori salbatzera joateko, Eta askotaz datzen baldin badozu joan bari salbatzera, agian joan iten da, eta taldia lagatzen dau. Eta igual salbatzen baldin badozu, eta botatzen baldin badozu taldetik, igual berakin joaten da, eta holako gauzak gertatzen dira. Bai, ero Khalid eta Yahira sartzen dira, Yahira ikusi dozunantzat pelikula da arpista bat, justo protagonista bezala, eta Khalid da bere bikotea, da gerlari bat, eta bietako bat hiltzen baldin bada bebai, bueno, eren egoera mentala guztiz aldatzen da, baten bat botatzen baldin badozu baita joan egiten da, olako gauzak gertatzen gatu. Eta gero horretaz gain,
baten eban, bai, imoen, eta beste bi bikote honek. Eta horrekin egin dute joku guztia praktikamente, baina hone die, estandarrenak esan daike, ez? Ba hori, dare, beste pertsonai pilo bat, ba hori, igual, batzuk gaiztuak dienak, eta azte masa jendiari laguntzen eta hola, basatzen dute, bai, aiteke daz, nik ez da nahi zurekin jarraitzea, osa ospergarria da, ero ez tozu nik nahi dutena egiten, eta holako gauza piloak, ez daulizke. Joder, zain jute, moez etxorretan, ostras. Hola da, incluso bi pertsona sartzen baditu zuzue taldean, alineamiento desberdinekuak, azten diaren artean liskarrak eukitzen, incluso aiagauleke burrokan egiteraren artean, edo alde egitea, eta holako gauzak. Kristonetako bizitza dauka, ez? Eta eukizenke sortu leizke harreman positiboak, ero negatiboak, pertsonaien artean, zurekin baita, eta holako gauza pila badare. Eta, bueno, sekretuak, kuriositateak, misioak ez dutzuzunak espero, ez? Ba, adibidez dago misioak gaiztu baldin basa, pertsonen larruakin armadura bat sortzera iritsi zenke. Dare modu batzuk, badare beste gauza batzuk, ba, oio baten barruan dagola arribitsi bat, eta ez dakit nola enteratzen horrekin, jabiakin hitz egiten dozu, eta azkenean aitera egiten dut, eta horrekin sortzen dozu ez dakiz, eta ez dakuzu, zetan entera biharrik, 20 aldiz jolaztuta bez, eta ez da pasatzen ez, ere? Baina dare olako gauza pila bat zainduta, eta oso mundu potentia dela esan genke. Ba, gero, historioa nahiko simplia da, pixkate gainetik, zu adoptautako, ume bat za, Gorion izeneko mago batek, Kandelkip irian, liburutegi irian hartu zintzuan, eta alako batean, arrapataka, presaka, ateratzen zaitu iritik, eta zatotzu, ies egin behar dozuela. Bat on badabilela zure bila. Eta orduan hil egiten dabe, Gorion, ez? Hori hasiera da, ez? Eta orduan, de hecho, pertsonaia nola zuk sortzen dozun, izena zuk ipintze jatzun, pertsonaia ezagutzen da beti Gorionen apupiloa, ez? Gorion Ward bezala. Eta ba, Gorion honen eriotza eta zergatik zuratzetik zebizten, eta honen inguruan gehi zurea eskualdeko mehatzeetako burdinaren kalitate galera repentino baten oinarrituta hasten da historia guztia. Eta hortik iristeza, ba, bueno, espataren kostaren kistonetako konplota, gerrak, dukiak, Baldur's Gate irira iristeza bai, eventualki. Eta, bueno, kistonetako historia txukuna dauka, baita espansioa oso ondo enkajatzen dabe, eta bigarrena gainera lotu egiten da. Ze hori ez dut esan, baina bakarri lagatzen dutu lehenengo jokuak iristen 8. Bueno, 7 eta 10. nivel artean, segun ze klase daukasun gehiago gutxiago igoko ez, esperientzia berdinakin, baina aurkutxu gara bera, 9. nivelera igotzeko aukera daukazu lehenengo jokuan, espantzioekin. Eta gero, 2. jokuan ja, normal, 20. nivel inguruan geratu zenke, eta ja hortik aurrera, ba, ja, espantzioekin eta askoz gehiago igoleike, baina nola zeuan bentsatuta hasiera batean 3 joku izateko horregaitik mugatu zeben. Orduan, suposatzen da, ja, nivel horretan, 8. nivelian, joko guztia pasatzea posible dela. Vale, posible da, eta ez da hain zorua, baina, bueno, egia da, jolastu duzuen entzat, maiko jokuan, rolean eta, imaginatzeko pixkat, zenolako astikeriak topatuko dituzuen, zenolako ekipamentua, zenolako tiradak, tirada be ikusteko aukera dago, eta ba, benetan interesgarria. Aipatzearen, Damian, joku batetik bestera, zure personaize eruteko aukeri dau, o BioWare izen da Mass Effect eta honen, bueno, sortzei irazkenien, ez dakit hori ja implementeta gon basan bere gara izen? Bai, zuk sortzen dozu zure pertsonaia zerotik, eta gainera bukatzen dozu nian partida bat, baldin badukazu instalauta espantzioak, zuzenian azteza espantzioan, zure ekipo, de hecho, talde osuak inizia, igual ez, historiagatik igual pertsonaia bat ezin dozu erabili, eta orduan igual egiten dutzu aldatu, eta asalpen matematen dabe, historiak asaldu egiten dut zergatik, hori dana zainduta dago. Bai, de hecho hori, daukuz aukera importatzeko pertsonaia, baina bukatzen baldin badozu eta partida berdinean, esportatu eta importatu gabe, berak egiten dutzu lotu, eta ekipo guztia pasatzen dutzu, eta benetan oso zainduta, bai. Bigarrenera, egia da, beste salto dagoela, importazio bat dago, baina espansioetara, egiten dutzu ekipo guztiakin pasatu. Eta daukuz aukera ez egiteko, azteko pertsonai berri batekin espantzioan,
Baina, bueno, bi aukera dauzkazu eta, benetan sorpresa ona izan zen. Ondo jo, azkenien, karo, honek, berez, ezagunek edo, esango dugu, ja indiar hartu bilez, Mass Effect eta alako jokuekaz, ez? Ostra, kurioso da ikusti, ez? Ja zelan ibiziren aurretik, eta beti uki gogoa Baldur's Gateera jolasteko, baina inozen sartu mundu honetan. Pentsatzen bajatu nire ustez, astuna ero oso luzia izango dana, ni gomendatzen dut gidatxo bat hartu, eta nahi dozun beste jarraitu, baina, bueno, pixkate bideratuta jolasteko ikusteko zer dan, eta gero seguramente, guztillo hartzen bajatu, zuk erabakiko, zuk gidakin segidu edo itxi, edo nahi dozuna. Baina ez da horren luzia, egia esan. Nik, nik pila bat jolastu dut, eta jokat irita maoz hartu. Ez dala inbeste, eta pila bat jolastu dut. Olako jugotarako ez izan. Azkenean hori, azten zala 20 aldiz, pertsonaia egiten, irekita lagatzen dozula, eta alatabe ez da inbeste, eta pasauta daukat, esan dut. Baina bai, gogoa aldin badukazue, eta bestela bigarren hori oso ondo dago, pixka berriagoa da, grafikoak hobia die, baina pertsonaia pila bat errepikatu itzen die, eta gainera berdin, ez? Zentzua dauka, jarraipen badauka, historiak ez danak lotzen dau, eta gustatzen jatzuenei, azkenean Reinos Olvidados, Forgotten Realms, Dungeons and Dragons, azkenean pelikulako mapa berdina da, unibertso berdina da. Eta pixkate hiri horrek eta hori guztia, benetan da, nire ustez, rolian ikusi dan aventura potentiena zentzu hontan. Kontutan izan hone baitza diela, gero indabenak, zuke esan duzun ezela, Mass Effect, baina KOTOR bai, Knights of the Old Republic, eta Dragon Age. Osea, azkenean ez da la txorrada bat. Eta gero esan behar da, oin ikusten genden pantailan Twitchen zaretenok, Elminster magua agertzen da, Drizzt Do'Urden, Elfo Iuna, ezagutzen dozunen dako, ez? Gero badare, olako spin-off batzuk benetan estetika berdinakin, mundu berdinean kokatuta, baina beste joku batzu dienak, ez? Icewind Dale, El Valle del Viento Helado, Temple of Elemental Devil, Planescape Torment, olako joku pilo badare oso estilokuak eta hemendik jaten dabenak, danak, ez? Dienak, basikamente, familiakoak. Egia da nire ustez, inok ez da bela eduki, Baldur's Gate eduki daben arrakasta, baina, bueno, jakitzeko. Hor familia badagola eta interesa dukanantzat, kriston mundua dela. Bai. Eta Baldur's Gate... Bai, esan, galdetu. Baldur's Gate berria dagokionez, nola ikusten duzu? Alturara egongo da? Egia da, Baldur's Gate berria, eta pixka eta hortin nijoian, ze oinordok euki dagoenek Baldur's Gate danak, ez? Naiz eta oraindik 2016an gauzak etaratzen ibili ziren, ze oinordok euki da, Pathfinder izan lehike oinordeko oso txukun bat, eta baita Pillars of Eternity. Pillars of Eternity oso estilokua da, badauzka bere berezitasunak, sistema beste bada, baina jokua oso antzeko da. Jolastu dana bat eta bestia, ia berdina dala pentsatuko dago. Eta, irten da beste bat, kriston arrakazte euki dagana, izan dana Divinity Original Sin. Hori da, Original Sins, bat eta bi, ez? Eta biak kristonetako kritika hona euki dabe, asko guztau jakue, eta berak, erak izango die, etarako dabenak Baldur's Gate 3. Zeia BioWare como tal, ez da berdina, ez da lehen sana. Eta orduan, Divinityren sortzaileak etarako dabe Baldur's Gate 3, eta bueno, gehiago nik uste antz gehiago daukala Divinityna, egia da sistema jarraitzen dabena izaten Advanced Dungeons and Dragons, uste dut, irakurri nabana gaitik, baina, bueno, ikusiko dugu, nik uste ondo egongo dela, fijo. Ze puntutaraino nostalgia puntutik balioko daben, ez dakit, baina, bueno, Baldur's Gate izango da, egongo da Forgotten Realmsen oinarrituta, eta bueno, konpainia potente batek egingo dau, sistema originala izango da, eta haber ze keinu eta egiten dutzen, eta haber oso zainduta dagon, eta hola baldin bada, seguramente merezi izango dau. Niko gogoa dauka probatzeko, demoa jaitxine ba, baina naiz asko ibili. Osa, demoa badago, ja. Bueno, ez dakit demoa indagon, ero probatu neban beste demoa, guiño, baina... Baina ez da, berez, early accessen dau, eta zerbide... Enaiz ibili, praktikamente. 5 minutu ero probatu neban nola hasierako zatia,
eta esena, bueno, irtetzen danean hemen gotzat. Ba, tozalako joku kasi izan ikura otorize bera inbe bai, Bai, ze gainera die, ez dakit, usartu inbiasa, historia, ja, zinbiasa, hori da. egia esan, hastia probatzen gero lagatzeko eta eso estan emoten gogoik eta esana, behitxu, irtetzen danean, topera. Demoa egon gozen ze ikusten egia YouTubeen. Bueno, demoa o gameplaya bentzen. Bai, early access edo lo que sea. Bai, es que dago, etara da early accessen, kapitulo bat, o bi, hiru, jolasteko aukera. Baina hori, onjokan oso astapenetan, eta, bueno, itxura polita, ez dakigu hasieran bedo historia nondien nola da bilen, eta, bueno, ez egia esan Divinityren antzartu notzan, hasieran, baina ikusiko dugu abese. No. Eta, ilusinio gaz, ez? Bai, aurtengo urrian, urrian 6-ako irtengo dala, suposatzen da. Osea, urrian 6an irten zan acceso anticipaun. Orduan, aurten irtengo da uda aldera, ez? Uztaian? Justo, ekainera edo uztaien dela esango nek, Bai, nire buruan daukate fetxa horrek. Hori da, zoin gitzi komentaren duen, zoin inguruen. Abustuen da, bai, osea, que hau, arbolikoregaz batera, eta Abuztuan, gainera egon ginela komentatzen, zelako fetxa txarrak, zelako joku bat etaratzeko abuztuan. Hori da. Baina, bueno, bai. Hori da. Abuztu dira, eta gero Starfield. Iraien, osea, que ondo, elegante. Elegante edo denbora bare. Baina, bai, benetan, esaten dut zuet, sekulas bat jatzu aukera erik emon, 25 urte dauka, así que inoiz ez da berando. Hori da. Elegante, eskerrik asko, erdoan aipatxaren da, oso interesgarri zedana, egiz izan. Kogoak emostezuz da, jolasteko erden poli berda, baina... Izan da bizkat, zela da, informazio erauntxia, inoiz baino beto esan da. Bueno, nik askotan entzun da naukan jolazua zan titula, baina ez naukan beregatik inorribil izan edo horrelako feedbackik beraz ondo dago. Ja. A ver. Ba, gustatzen batuen iposik. Proko. Zantzari parik. Ba, hori lantzea maitxuko dugu saioa ondo? Oso ondo. Edarto. Ba, eskerrik asko entzuten onzaten guztiei, eta, bueno, agur eta ondo izan. Hori zera, eskerrik asko. Onde bili? Agur.